Jesus en ondoan, denon kantar ezagun, makea arboan, lagun gaitezen denon, zino egon zoan. Kanalazate torri da, gurekin ibitzen, dabil egun osoa, guztio launtzen, beti amar virginia, kalazate gutzen, eskola pioan doaz, kalazat kopiatzen. Zangure jauna, laguntzera doa, guztio laguna da, gure zaindaria, beti gure eskola, espatzen da jaia, alaitasunarekin ondo pasatzera. ¡Ole!